Maialen, Jone eta Alaia. Betidanik izan ditu galdera eta jakinmina bertsolaritza eta bertsolariekiko Maialenek. Jakinmin hori asetzeko asmoz, ondoko biengana jo du. Jone adimen naturala eta Alaia adimen artifiziala. Has dadila galderak egiten Maialen eta ea zer erantzuten duten Jone eta Alaiak. Adimen naturala existitze ote da. Hori bertsolariek daukagun galdera. Artifiziala berriz guztion eskura. Nik dut berritasuna, nik daukat freskura. Posible al da bertso bat akatsik gabean. Bai, ta Maialenena baino askoz hobea. Akats gabeko bertso bat al da. Hori niretzako da gehiegizko salda. Bertsolariak nola preparatzen dira. Kuadernoa hartuta leihotik begira. Kuadernoa estudiatu al leike benetan. Hala egiten dute itxaropenetan. Ze grabe hitz egiten dun artifizialak. Ta ze ondo ahoskatzen dituen bokalak. Zuri bateria inoiz bukatzen al zaizu. Urkulu izan nuen garai baten maisu. Urkulu al litzake bertsolari ona. Bai, ikasiko balu noizbait zer den broma. Ta Andoni Egañak zer dauka buruan. Beti ibiltzen dugu denen inguruan. Bertsolaritzak baldu ai etorkizunik. Artifizialarekin akaso ilunik. Noiz ikusiko dira makinak kantatzen. Nik lehen pentsatzen nuen Maialen bat al zen. Bota azken agur bat, baina naturala. Hemen sentitu naiz ni etxean bezala. Despeditu itzazu artifizialki. Horrek ze esan nahi duen neska batek daki. Etorri, Julio, mesedez. Duela 1000 urte, 1025. urtean, gaurko mugak ez zirenean, Iruñako erregearen esanekoa ginen. Bistan da, gauzak asko aldatu direla 1000 urte hauetan. Gaur egungo napar batek zer dauka esateko? Garai batean, Nafarrak ginen, ez Espainia eta ez Frantzi. Genuen marko propio bat nahiz gaur egin dugun ahantzi. Gai jartzailea hurbildu da ta, begira ze elegantzi. Nafarrak zer dun esateko ta, nik zenbat erantzun hantxi. Zuek farrezka hasi zarete, baina desegoki kasi. Gipuzkoarrek badaukazue, Nafarrotik zer ikasi. Han Iruñean, katakrak dago, bi pisu dauzka goi behe. Gaztelu plazan laba daukagu, han denok euskaldun xehe. Iruin kokoa asmatu dugu, urteotan hala fede. Hatortxu ere ospatzen gendun, bazuen nahiko botere. Haizea aurka da Nafarroan, EAen erdi alegre, instituziorik ez dugu alde, ta ez ote da mesede. Baina aizue barkaidazue ni banaiz Nafarrokoa, Gipuzkoarra berdin naiz edo Arabar Bizkaiakoa. Ez naiz sentitzen diferentea, ta hor esan dut nahikoa. Probintzialismo kontu hau ja zait, maiz berso gai bat maikoa. Izenak izen bosta jola zait, nor errege zein markoa. Jende talde bat dut nik ametsa, euskaraz egindakoa. Altxa, mesedez, Amets, Aroa eta Julio, ez dit pagen utzi behar. Julio, iloba txikia, Amets aitona eta Aroa amona. Beste askotan bezala, aitona eta amonarekin utzi dute gaur ere iloba. Etxe aurrean jolasean ari dela, hor gelditu zaio baloia zuhaitzean trabatuta. Geroztik ez da pakerik etxean. Iloba, petralduta, erreguka ari zaie aitona-amonei baloia zuhaitzetik behera bota dezaten. Aitona eta amonak ez dakite ia zer egin. Zuhaitz azpian jarri dituzte eskailera, soka, erratza. Iloba txikia deitzen zaio ta attiona dago lasai. Onena da hementxe egotea, iloba noiz haziko zai. Eurokopako baloia justu ta enkalatu behar neri. Katastrofe bat pasa baino lehen deitu suhiltzaileri. Txapa ematen jarraitu behar ote duzu zuk jotake. Gure buruek ere baloian forma hartzen duten arte. Bota makila eta bota hortzak antiajuak lekuko. Attonari botatzeko ez zaio ia ezer geratuko. Baloia jaiste ez baduzue adar horretatik mantxo. Letxe ederrean jarriko dira aitatxo eta amatxo. Ulertu ezazu ez gaudela inoiz bilobaren kontra, baina hobe dugu barrura sartu ta zuk jarraitu saltoka. Pase bat eman behar zidan hola ta horra joan zaio ihesi. Attona ez zala Maradona, iloba ere ez da Messi. Ideia bikain bat etorri zait bate ez du naziritik. Motosierra bat bada estalpean bota arbola ipurditik. Zu amonarengana hurbiltzen nahiz ta ibiltzen zaren maiz. Zuek ez bazarete iristen ni nola iritsiko naiz. Zu jarri nere sorbaldan eta zuk hartu iloba okerra. Goiko baloira iritsi arte eingo dugu kasteilerra. Mundu haurrentzat ze injustua nik ez dut bate gustoko. Baloia jaiste ez baduzue, afarik ez da geroko. Edo aitona bota daiteke baldin badugu tartea. Zuk baloia ta nik senarrik ez, begira ze pakea. Amonaren ahotik nik hori entzun izan dut askotan. Baloian bila neu joaten banaiz, hor geldituko naiz lotan. Parkera zoazten hurrengoan, hemen baloirik ez dago. Ta ni zuen biloba naizenik ja ez ezazu esan gehiago. Bueno, jadanik 2 orduz edo tabarra ematen darama. Joan gaitezen tinbrea entzun dut badatoz aita eta ama. Etorri, Maialen. Arimarekin kantatzen dut. Bihotzetik zuzenean ahora doa nire jota. Horixe esan berri du Alberto Gurrea jota egile eta abeslariak. Maialen, zure bertsoak ze ibilbide egiten du? Gaia badugu genozidio bat, Israeldarren erasua. Gaia badugu bart festetako bortxaketaren kasua. Mikro aurrera azal ta mami ematen dugu pausua. Katua atera dadin bersua. Baina baretu egin behar dira amorrua eta sua. Amorrua eta sua. Halako gaiek bular parea taupa taupaka jartzean. Errima eta doinuen bila abiatzen naiz trantzean. Poetikoki kontatu nahian gaiek zer duten atzean. Garunetik ta ahoan barna bide korapilatzean. Maiz epelegi irteten dira, ahotik ateratzean, ahotik ateratzean. Bapatekoa irristakorra delako eta gaiztoa. Hitz zehatzetan ezin da esan gehienetan begiz joa. Pertsona ez da adimen horren artifizial ta listoa, baina badauzka ñabardurak ta badegu gure mistoa. Eta bersoa imperfektua, baina azal mamizkoa, baina azal mamizkoa. Etorri Alaia mesedez, eta atzekoke belarrik prestatu. Gure bizitzako 6 urte inguru ametsetan ematen ditugula kalkulatzen da. Gauero 5 amets egiten omen ditugu 5-20 minutuko aldietan banatuta. Ametsak izan daitezke gozoak, izan daitezke gaiztoak, baita erotikoak ere. Alaia, jakin nahiko genuke zein izan den atzeko bakoitzaren bart gaueko ametsa. Atzekoek esango digute Alaiak asmatu duen, o ez? Jone azkarra izan da beti, ta jakintsua ospera, maindire pera goxo sartzen da, ez da ausartzen hoztera. Baina ametsa kasu askotan, justu bezpera oste da, ta Ikeara joan omen da, ta Ikeara joan omen da, maindireak erostera. Ba egia esan amets hori ez dut, alaia egin askotan. Baina ez zaitaztu eta hemen naiz egia esan asmotan. Irailak 8 fakultatea ta ni hantxe erdi lotan. Klasea neukan prestatu gabe, klasea neukan prestatu gabe eta semea besotan. Eta aroak ezin pasatu, begi pantaila beltzea. Orain kezka bat, gero beste bat, ta ondoren suspentsea. Loa ez zaio heldu zaila zen, Morfeo behingoz heltzea. Planifikatzen egon delako, planifikatzen egon delako gaurko urte betetzea. Jendeak galdez hasi da orain, nire urteguna da bai. Eta hargatik lasai egon ze, gaur lo egin dut nik lasai. Zure ametsa egia al den, pentsatzen ari dira bai. Hobeto baietz esaten badut, hobeto baietz esaten badut, ze egia ez dut kontatu nahi. Ta ametxetan maiz hurbiltzen da, inkontzientea edo kulpa, baina Maialen nola dagoen goren mailara ohituta. Gaua pasa du ohe ertzean, irakurtzen ta ez tulka, ametsik behintzat ez du egiten, ametsik behintzat ez du egiten, denak beteta dituta. Akaso ba bai amets mordo bat daukat zakuan batuta, baina berrin bat beti badago ondo erreparatuta. Eta gauean ohe ertzean nere plazeraren kulpa, nere hiztegi errimatua, nere hiztegi errimatua, hoixe nere Kama Sutra. Eta Juliok ere ametxetan altu jartzen du listoia, aukeratzen du maindire mota franela edo kotoia, baina lotan tipo xume bat da, gu bezalaxe doi-doia. Sonambulo oihuka ari zen, sonambulo oihuka ari zen, baloia eta baloia. Ba ez baloirik ez zait gustatzen, pelota bai seguraski. Nere ametsa asmatzen, beraz ez zara jardun hain azti. Atzo gauean amestu nuen, altzon nengola zehazki. Saio ehar bat egiten nula, saio ehar bat egiten nula, ta ez nenbilen horren gaizki. Lehen jardun zara loari buruz teoriak ahoratzen, eta ez pentsa amets horrekin inoiz denik aztoratzen. Tipo fina da umoretsua, ez da inoiz ondoratzen. 15 amets egiten ditu, 15 amets egiten ditu, baina ez ditu gogoratzen. Ba esango dizut ze amestu dudan, ta zein zen nere paisaia. 25 urte amets bersotan nola pasatua dan ja. Beti ametsei buruz kantari, ni naiz gai horren sustraia. Ta amestu dut alaiai jartzen, ta amestu dut alaiai jartzen zaiola ametsen gaia. Bueno, saioa ari da, poliki-poliki bukaerara gerturatzen. Jolas bat proposatu behar diegu bertsolariei. Jolasa, baina lehiatik ere izango du zerbait. Bi talde egingo ditugu, zaudeten bezalaxe, 3 eta 3. Ta guk emandako gai bati buruzko hitzak esan beharko dituzue. Adibidez, jarritako gaia loreen izenak baldin bada, ahalik eta loreen izen gehien aipatu beharko dituzue. Derrigor bete beharreko baldintza neurria izango da. Normalen ariketa hau 10eran egiten da, baina oso ikusia dagonez 10eko txikia baino neurria handiagorik erabiltzerik ez dugu utziko. Eta hor kajan dauzket gaiak eta hasiko gea. Lehenengo gaia, Ipar Euskal Herriko herrien izenak. Donibane Garazi, Mauleta Hendaia, Urruña eta Sara aurrera doaia. Altzuruku esateko badugu garaia. Biarritzeko kosta ezagutu nahia. Baiona Tangelukin osatzen du playa. Musika taldek. Olaia, Olatz, nogen edo esne beltza. Hain labur ez da erreza. Thatcher Gorka Urbizuk ere badu prentsa. Andonio Jokiegi igandeko meza. Ze amaista errobi sutagarren ertza. ETS ta batipat Anarin defentsa. ETS ta batipat Anarin defentsa. Bale, lehenengo buelta hontan, <laughs> A taldeek 10 da B taldeek 13. Lanbideak. Sukaldariokin argin edo bertsolari. Bonbero zein erizain nor ez da hortan ari. Irakasle ikerlari okinekin argi. Garraiozale edota txirrindulari. Idazle, irakurle eta sukaldari. Fruta izenak. Kiwi, pomelo, anana, lima eta limon. Sagarra, udarea eta melokoton. Pitaia, granada eta sagarra badainon. Marrubi ta gerezi ta zuek hor konpon. Ia nahiago nuen izan txiribiton. Mandarina, naranja eta denei egin on. Eskerrak Alaiak azkeneko errepikapena egin duen. 13 eta 15. Bertsolarik. Jone Maialen Julio Alaia eta Amets. Oiana bider 3, Aitor bider 4 lez. Unai Igor Andoni, Nerea Kopeta beltz. Sustrai edo aroa. Esango dut baietz. Egaña eta Peña Lisazo aldrebes. Basarri ta Uztapide ez ahaztu faborez. Pelotarik. Goiuri Larramendi, Jera eta Aldai. Erasun berriz dira, arreba ta anai. Patri edo Ezkurdia frontoi bat jaialai. Peñalaso Altuna eta Albixu ai. Xala eta Gonzalez ta umetan sustrai. Bengoetxea Irujo, ta ez naiz gehioko gai. Lehenengo taldeek 18. Bider hiruk eta bigarren taldeek 20. Osea, que hiru eta huts. Eta honenbestez agurrekin bukatu ingo dugu. Kantatu aurretik pare bat gauzatxo, bat, hor, ataeran borondatea emateko aukera, eta bestea eskerrak eman Lierniri, urtero tabladue prepatzen digulako txukun txukun, eta horregatik eskerrak. Da. Eta, bueno, azkeneko agurrak eskatuko dizkiegu, Jone Uria, Aroa Arrizubieta, Maialen Lujanbio, Julio Soto, Amets Arzallus eta Alaia Martin. Azken agur bat botatzekotan, ahal bada naturala. Lehen esan dut zuen saioak badauka bere itzala. Gaur pozik noa ohartu bainaiz saio hontan berehala. Mugaren batzuk hautsi direla denbora joan ahala. Algortako bat altzon sentitzen bada etxean bezala. Txiste aldarrikapen traba eta protesta, ni etxera joango naiz pozez gainezka. Txiste aldarrikapen traba eta protesta, ni etxera joango naiz pozez gainezka. Baina horren aurretik egin daigun festa, Urteak ospatzeko giro berik ez da. Urtero, urteroko altzotarren data. Aurten ere ez geneukan albora lagata. Orain festak da aio zubia pasata. Sagardo ta trikiti, dantza eta kanta. Goza zazue festan gaurko azken txinparta. Gaur kantatzeko egin zenigун enkargu. Plaza handia zela egin ginen kargu. Berriz eskerrak eman beharra daukagu. Zuen altzoan goxo sentitzen gara gu. Gaur umorerako gaiak ziren nere jolas gaiak, akabo nere sustraiak, nere serio soslaiak, ta bukatzeko garaiak ditu bere esan nahiak. Hartu bai gaitu Amaiak ba ondo bukatu jaia. Tristuratik badenez nahikoa enpatxo, gozatu jaiak eta dantza egin mantxo. Bertsoaren laguna etzi bezain atzo, aterpe honengatik mila esker altzo.